Euskal Magazina, Urdin Euskal Herri Ratian. Eta gaurkoan esan dizugu sorpresak ere izaten direla gure irrati honetan, eta hain zuzen ere, badakizue omenaldi bat eskaini barra dagola Estitxu Robles Arangizi, bera kantaria ezaguna genuena, eta Frank Dolozorek hain zuzen ere, kazetaria bera, dokumental bat, filma bat ere egin zuen, eta proiekzioa izanen dugu laizter, baina berarekin zuzenean hitz egiteko aukera badugu. Frank Dolozor, arratsaldeon? Bai, zuri ere, leire, agurdeneri. Beraz, Frank aipatu bezala, filma egilea zuzara, nola izan zen pixka bat zure abentura hau, nola izan zen proiekzio hori egiteko aukera daukazu orain, baina aurretikan prestaketa guztiak nola izan ziren? Begira, biziki konten gara Baionan erakustea filma hori helduten astelen arratxean, 8:00 CGR zineman, zeren Baionan hasi baizen abentura osoa, duela zenbait urte, 2017ko martxoaren 8an, Baionako Berriko Etxeak Estitxu Robles Arangiz Kajika estrenatu zuen, Belarra klinikaren ondoan, eta han bizidire kasik 200 familia, egun guziz Estitxu helbidea erabiltzen dutena, eta pentsatu ginuen bazela hor historia bat aipatzeko, zeren emazte aintzindaria izan baitzen, goi mailako artista, eta filma egin ginuen duela 5 urte eskuaraz, eskuinta ezker erakutsi ginuen, eskualegiko 7 lujaldeetan, eta gero pentsatu ginuen omenaldi horrekin aintzina segitzeko, frantsesez ere egin behar ginuela film bera, beraz itzuli dugu, zenbait lagunekin, eta ez ditut denak aipatuko, baina boz ezagunak irrati untan, Colette de Chaume bertziak bertze, eta teknikari burua Frank Deschamps adiskidea eta gainera emankizuna zuzenean zuzentzen ari dena mementu untan, eta hemendik agurtzen eta eskertzen ditut berriz ere, eta eskuinta ezker, Senperen, Donibane Loizunen, Kanbon, Donapaleun erakutsi dugu, eta orain berriz Baionan, beraz biziki kontent, helduden astelen arratxean, arratsaldeko 8:00 goiti, filma alde batetik, eta gero Robles Arangiztarrak ere gurekin izanen dire zenbait kantu eskaintzeko leire. Beraz, nola egin behar da, sarrerarik bada, sartzerik bada, nola iragaiten da bertara hurbiltzeko? Erresa da, CGR-ek badu bere webgunea eta gure sare sozial guzietan ere lotura eman dugu, han erosi behar da, hori, zinemarat gaten delarik bezala, olako sartze bat, eta erakutsi izan dugu, zenbait aldiz sartzea urririk, gela publikoetan egiten delarik, eta gero uste dut importanta dela ere euskaraz eta euskaraz pentsatuak diren filmak ere arlo komerzialetan erakustea, beraz aldiuntan ordainduz izanen da, orduan filma alde batetik, omenaldia, zenbait hitzartze, eta gero kantaldia izanen da, eta hori beraz Baionan helduden astelen arratxean, baina gero ere maiatzaren 27an Donibane Loizunen selekten erakutsiko dugu berriz, eta biharamunian, maiatzaren 28an beraz, Hendaian ere, orduan, abentura xumea, kulturala, baina bere bidea egiten ari dena, eta merezi zuen Estitxu Robles Arangizek, zeren goi mailako artista izan baita, uste dut eskualegian izan dugun enbaixadorea handienetakoa, eta artistikoki oberenetakoa, eta nahi izan dugu hori aipatu, eta orain ezagutzen ditugu, Naia, bere iloba, kantaria, Koldo, iloba, edo Gorka, biziki ezaguna eta irrati hontan, eta haiek hasi ziren beren izeba zenarekin, txantxarekin hasi ziren kantuz, eta transmisio hori, historia biziki eder hori kantuaren inguruan, eta badakigu euskal kantuak jende frango biltzen duela Baionan ere, hor dugu Baionan kantuz edo Baionako bestak, eta kantua eskuaraz egiten dela, eta hor parada izanen dugu, beraz Estitxu berritz aipatzeko edo deskubritzeko ere, hainitzek ez baitute ezagutzen, eta film, interesgarria bitxi da nik erratea hori, guk egin baitugu, baina filma baino gehiago protagonista bera, aipatzen den izarra handia Estitxu, beraz Baionan erakutsiko dugula astelenian leire. Mi esker, Frank Dolozor, eta mezu politoiekin gelditzen gara, jendeak animatzen ditugu filmaren ondotik ere egonen diren beraz 3 belaunaldiak ikusten, Estitxuren zonbait kantu eskainiko baitituzte, esan duzun bezala, eta aurretikan nola ez filmea begiratzen. Mil esker, Frank, gurekin egoteagatik? Mil esker handi bat zueri eta nahi duzuen arte. Laizter arte, agur. Aio.
Eta hemen dugu ez ditxu, guk ere entzuteko aukera izango duguna, hementxe Urdin Euskal Herri irratian. Joan itzan, herritik kanpoa,